den hori. Bai, aizin eta lehen ezatea, banatu gendu zela 8 ipuin hauek, banatu gendu zen urtaroetan. Orduan, urtaro bakoitzeko 2 ipuin dauz, eta purtso bat girotuta dauz, bai ilustrazioak eta bai ipuina berak girotuta da urtaroetan. Eta, balioak bermatze aldera, Urtsintza eskolako lantalde pedagogikoak pauta batzuk eman jetziezan idazleari gauzak zaintzeko. Guk balio batzuk zeharkatu eta zaindu nahi genduzan, sustatzetik aparte. Eta orduan horre kontutan hartzeko, pauta batzuk eman genduzan gauza hori zaintzeko. Esate alderako ze balore landu dira? Bai, adibidez parekidetasunan aldetik, protagonistak eta zeintz, hemen liburu honetan zaindu da adibidez parekidetasuna, ikusten dugu 4 idazle emakume, 4 idazle gizonezko, zein hizkuntzan bardin, protagonistak izatean bebai danak ez izateko mutilak adibidez, rolak, pertsonaien rolak, zeintzu diren bebai, apurtxo bat zaintzeko alde horretatik, kulturartekotasuna bebai landu da, eta hemen badeko guz pertsonai batzuk eta beraien irudia egitean bebai zaintzen da estereotipoetan sartzeko, euskararen normalizazioa landu da, ipuin batean espreski, eta bebai beste balore batzuk elkartasuna, elkarlana eta izan aldirezenak. Hau helburua zen, ikusten genuen baliabide falta egoala, ipuin klasikoak transmititzen dara izan balioak gu ez gatoz bat. Guri ez jakuz egokiak iruditzen eta ikusten da batez be ipuinetan baliabide falta dauela, Guk landu nahi duguzan balioak ez direla askotan lantzen, orduan esan genuen, goazen guk sortzera, ez badago, falta badago, goazen guk sortzera. Hala handabe, ipatu behar da idazleak oso ondo bete zoriela euren papela, balioak zaindu zer izan eta ederto baten urten daudana. Adinari dagokionez, adintarte? Bai, ipatu gure dugu hasieran alegindu ginen, pentsatu genuen adintartea zehaztea eta baina gero ikusi genuen ipuinek ez tekiela adinik, Hau, liburu hau batez be, pertsona heldueri eta hezitzaileari zuzenduta dau, eurek aurrei ipuinak kontatzeko, ez ikasteko zelan kontatu eta baliabideak aukiteko kontatzeko. Hasieran be, ez dugu aipatu, baina teoria apurtxo bat hau, ipuinak aurren garapenean dekien garrantzia, ipuinak transmititzen da horienan inguruen berba egiten da, ipuinak kontatzeko aholku batzuk beluzatuten dire, eta hori apurtxo bat hori zuzenduta dago heldueri kontatzeko, eta ipuinak jaiotzen garenetik kontau aldire, aurre jaiotzen direnetik kontau aldiak ez ipuinak, eta gero zitzaien esku geratzen da, zelan kontau, zelan moldatu, zelan egokitu adinera, orduan erabakekin genduen adintarterik ez jartzea. Egia da batzut dauzela ume txikintxo antzako zuzenduta eta beste batzuk igual nagusiago antzako. Badauz batzuk aurre eskuntzarako egokiak direnak, beste batzuk ja eleatzerako edo egokiak izan aldirenak. Baina hori ez zitzaian esku geratzen da. Ez zitzaiateko boterea, ez zitzaiateko moldatzeko aukera. Barkatu nahi dut jakintasuna, baina lehen aldia horrelako esperientzia bat egiten dela edo eta horretik ere badaude antzeko liburuak edo eta... Guk lehen aipatuten moduan ikusten dugunez baliabide falta zenbait balio lantzeko, guk sortzen dugu material asko. Sortu dugu, sortu genduen katramila, eguneroko rutinak euskaraz egiteko jolas eta kanten bilduma bat. Sortu dugu gira-bira munduari begira, mundua jolasean kulturartekotasuna lantzeko liburuak, jolasekin, tailerrekin, ipuinekin, danetarik. Aterata dekogu bebai, aukera berdintasuna lantzeko jolas ez existen bildumak, ipuinak ez exista izateko egidabe aterata dekogu, eta hainbat eta jostailu batzu bebai, aukera berdintasuna bermatzeko, sexismoari aurre egiteko jostailu bilduma bat be, badeko guz argitalpen batzuk, baina ipuin liburu bat ez dugu inoz atera. Gainera hemen idazlean kolaborazioagaz, eta holakorik ez dugu egin.
hola mobitu bat. Esan nahi nuen zuen elkartetik kanpo ea brailleraz. Hori, inklusibitatea hormateko postua oingoan izan da lehenengo aldia. Zein hizkuntzan barrio da, brailez bebai, eta dana, elkartean badau jendea zein hizkuntza interpretatzen jentea dau, eta horregaitik izan da errezagoa bebai lan egitea, baina guretzat berria izan da hau. Eta gainera, aipatu bebai, euskaraz eta euskara eta braille eta zein hizkuntza lontzen dauen materialak gitzi dauzela. Orduan hori izan zen apostuetako bat. Igual zuk aipatzen zenun arira, ea horrelako material gehiago badago, nik esan nuke zoritxarrez gutxi. Nuke ez esan nahiko ez ditudanako danak ezagutzen, ez ditudunako danak ezagutzen. Baude egitasmo ezberdinek, egitasmo txiki ezberdinek, norbanakok edo talde txok aurrera ateratzen dituztenak, ipuiak zein hizkuntzara pasatzen dituztenak, horiek grabatzen dena, gaina hemen ikasle asko dago eta badakit bakarren batzuk ere egiten dituztela. Baina akaso guk urtsintxa bezala ere horretarako indarra bagenun, ez? Puntu asko zaintzen dituen material bat ateratzekoa. Ez bakarrik beste nork egin duen ikui bat zein hizkuntzara pasatzearena edo braillera pasatzearena. Ez alik eta ikuspegi zabalenetik egitearena. Horretaz gain balio batzutan eta behin eta berriz esaten dugu guretzat oso garrantzitsua harako, ez? Hainbat estereotipoekin agustearena. Horrelako materialik badagon zalantzan jarriko nuke. Beste galderik? Raquel gauza kontatu nahi dugu. Lehenengo gauza esan nahi du, zoriondu nahi dizuet, liburuagatik. Pia gustatu zain nola gelditu den, eta iruditzen zait, funtzio asko betetzen dituela, eta ados nago Amagoiarekin nik uste dut ez dagoela holakorik merkatuan. Prozesu guztia ere nik uste dut oso ondo azaldu duzuela, eta izan da esfortzuz beteriko prozesu bat. Lan gogorra egin dugu, eta nik uste dut ez dela hemen geratu behar, eta ez dela izan bakarrik egitea, eta nik uste dut honi jarraikortasun bat eman behar zaiola, eta nola ez, gure artean harremanean sakondu, eta gehiagotan geratu, eta nik uste dut egin dugun lana, ez dela bakarrik izan lan egitearena, egotearen elkarrekin, elkarlan hori ere oso positiboa izan da, eta nik aipatu nahi dut baita ere, gorre bakarrik ez dugula parte hartu, bi gorritxu egon garela, Casimiro eta ni Neroni, Raquel naiz, eta azkenean iruditzen zait, horrek ere bere balioa badaukala, ez? Eta nik holako esperientziarik ez dut inoiz ezagutu, niretzako ere lehen aldia izan da, eta espero dut gerora ere horako proiektuekin jarraitzea eta liburuak ateratzen jarraitzea eta gero eta proiektu hobeak sortzea. Zorionak eta txalo bero bat. Zer nahi zu esatea, eskerrak ematen hasita ez zingo honezia bukatu hasi. Hemen komentatzen dira, erberaz zituzena. Nik benetan, tokatzen zaiten parte askotatik tokatzen zaitela proiektu honetan, da nahi. Idazleen jarreratik hasita, gehien bat ezke jarrera txalotzeko. Raquelek aipatu duen guzti hori jendek mimokin gauza batik nahi donen, eta ikusten duzun sinisten dola eta iristen dela, nik hori ikusten dut, eta zorion dudanak. Ez dakit erberaz emoten haringo beha, Ez que lan asko dauz. Ez dakit, barkatu, ez dakit norbaitek behar duen edo norbaitek nahi duen. Suposatzen dut euskerak ezakinak zein hizkuntza badakila. Dena den, norbaitek erderaz zerbait azaltzea baldin badu edo honen ondoren gurekin harremanetan jarri, gaude oso urruti, utxintxa askoan gaude, eta gaigea gauza bera behin eta berriz azaltzeko eta guztut. Nik lehen esan dakoa, benetan gonbidatzen zaituztet orain ikuin kontaketa batera, Miribilla eskolako aurko harria badau,
espero ez zait, egoteak kanpon. Mireia Delgadok idatzitako ipuina berak kontatuko du, eta lehen azaldu bezala Nagore Txintxurretak egindako ilustrazioak, liburuan agertzen direnak, zuzenean egingo ditu. Urrutiko erreinu batean ipuina da, eta Begok bere arte guztikin zein hizkuntzan itzuliko digu. Ikasleen bat beste ere kontentu jarriko da. Así que 10 minutuko deskanso bat, hau dana bildu, umek sarrarazi, eseri, txukundu, eta kontaketaz gozatu nahi baizuei gurekin, ongi etorri, eta benetan eskerrik asko tortzak.